Ez dakit ezagutzen duzuen Nestor Basterretxea. Seguru ikusi duzuela eskulturaren bat hortik aldetatik edo bazen euskal artista bat hil zen orain dela 4 urte edo, eta eskultorea, margolaria, oso pertsona aurreratua bere momentuan, eta berak sinesten zuen, eta ni guztiz ados nago horregaz, oso importantea dala, herrialde bakoitzako kultura mantentzea eta oinarri moduan edukitzea, baina sorkuntza egon behar da artean, aurrera egiteko denbora, ez? Geratzen bagara txakur eta herrena bakarrik egiten, oso ondo dago, baina ez dugu ukiko berririk inoiz ez, ez? Orduan, berak esaten zuen mantentzeko gure gauzak oinarri moduan, eta aldi batera sortu, sortu eta sortu, artetan. Kreatibitatea oso importantea da, ez da bakarrik artean, edozein arlotan be. Orduan, irakurriko dizuet gauza bat berak esaten zuena, eta gero txalapartatuko dut esan dudana. Dira bere hitzak, ez dira nireak, ja, Nestor Basterretxeana. Adi egon, ez esaten dudan, eta gero esaten dudana txalapartatuko dut. Saiatuko naiz imitatzen esan dudana txalapartaren soinuekaz. Nestorrek esaten zuen, sorkuntza behar zen. Sorkuntzarik gabe ez dago aurrerapenik. Euskal makina geldituko zen. Eta gauzak folklorismoan geldituko lirateke. Jakina, folkloreak ere balio du. Ezberdintasunik egon behar du. Bestela, berdin dio euskalduna ala dena delakoa izatea. Gure etsaiek ukatu egiten dute ez dutelako hori sentitzen. Ez dute gurearekiko errespeturik sentitzen. Errespetatu egin behar dira gure antzinatasunak, gure legeak, euskara. Ze kalte egiten dugu bada horrekin? Eskerrak badagoen kontzientzia berri bat. Hau ez da galduko. Sorkuntza behar zen. Sorkuntzarik gabe ez dago aurrerapenik. Euskal makina geldituko zen. Eta gauza folklorismoan geldituko lirateke. Jakina, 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 folklorak ere balio du. Ezberdintasunik egon behar du. Bestela berdin dio euskalduna ala dena delakoa izatea. Gure etsaiek ukatu egiten dute ez dutelako hori sentitzen. Ez dute gurearekiko errespeturik sentitzen, sentitzen, sentitzen. Errespetatu egin behar dira gure antzinatasunak, gure legea, euskara, euskara. Kalte egiten dugu bada horrekin, eskerrak badagoen kontzientzia berri bat. Hau ez da galduko.